arrastion, aurten Andramari Dantza taldeak 75 urte betetzen dauz, eta hori dela eta urtean zehar hainbat ekitaldi desberdin prestatu ditugu. Batzuk bertan bera utzi behar izan ditugu COVID-19 dela eta, baina ez ordea, Torresabalen prestatu dugu erakusketa. Bueno, sartuko gara. Torresabal kulturetxean ikusgai duzue Andramarik 75 urte hauetan burututako lana. Errito, janskera, tresna eta hainbat abesti ezberdinaz gozatzeko aukera paregabea da. Gaurtik hasita urriaren 16 arte, erakusketa ikusgai izango duzue arratsaldeko 5:00 8:00 arte. Eta beste barik hemen itxarongo zaituztegu.